Naiz irratian, bigarren kafea. Arratsaldeon, goibel dago zerua eta goibel xamar etorri gara gaur lanera, beraz, zuzenean, gaurko gaiari helduko diogu. Gaur, azaroaren 25 da, emakumearen aurkako indarkeriaren kontrako eguna. 2000 urtean izendatu zuen Nazio Batuen Erakundearen Batzar Nagusiak azaroaren 25 emakumearen aurkako indarkeria desagerrarazteko nazioarteko eguna. Izan ere, 1981 geroztik, emakumearen eskubidearen aldeko militante eta aktivistek azaroaren 25 genero indarkeriaren aurkako protesta eta oroimen egun gisa ikusten zuten. Egun hau Mirabal aizpen omenez aukeratu zuten Dominikar Errepublikako 3 ekintzaile politiko izan ziren 1960 bortizki eraiak izan zirenak. Patria, Minerva eta Maria Teresa Mirabal, las mariposas, zuen omenez. Cayeron mártires, patria, Minerva, María Teresa, patria, Minerva, María Teresa, patria, Minerva, María Teresa. Baina gaur ezin ditugu garaipenak ospatu. 21 urte pasa dira ofizialki egun hau existitzen denetik, eta datuak ez doaz oberuntz. 2021an, urtarrilatik irailera bitartean, emakumeen aurkako indarkeriaren 5.216 kasu zenbatu ziren Hego Euskal Herrian, 4.003 Euskal Autonomia Erkidegoan eta 1.213 Nafarroan. Ezin izan genuen urtea lasai hasi, ezin garelako lasai bizi. Lehen heriotza urte hasi eta berehala gertatu zen. Urtarriaren 4ean aurkitu zuten Aintzane Pujana donostiarraren gorpua. Aizarna Zabalgo Urola ibaiaren ondoko sastraka gune batean agertu zen. Arma zuriz eginiko zauriak zituen. Ikerketaren arabera, hildako emakumea sexualki esplotatu zuten. Eta hori bere baitan indarkeria da. Prostituzioa indarkeria delako. Hilabete besterik etzen pasa eta bigarren biktimaren berri izan genuen. Otsaiaren 2an Sestaon senarrak Kontxi González hil zuen. Aizkora batekin, senarrak erasoaren ondoren bere buruaz beste egin zuen itsasadarrera botata. Antzeko kasu bat gertatu zen apirilaren 15ean Biarritzen. Gizon batek emaztea hil zuen bere buruaz beste egin aurretik. Adineko senarremazteak ziren eta antza denez gizonak eiza eskopeta bat erabili zuen. Gorpuak Biarritzeko Agilera auzoan aurkitu zituzten. Hurrengoa Nafarroako Murtxante herrian gertatu zen. 53 urteko Maria Pilar Berrio Jimenez labankada hil zuen bere koinatuek. Autoan zijoan 5 eta 9 urteko 2 semeekin batera, hiltzaileak ihes egin zuen 33 orduko ihesaldiaren ondoren, ertzainak atxilotu egin zuen Donostian. 5. heriotza urriaren 12an gertatu zen, Gasteizko Sansomendi auzoan. Bertan, 32 urte zituen Erika Tabaresi bere bikotekideak lepoa moztu zion. Ondoren, hiltzaileak bere buruaz beste egin zuen labana berarekin. Dardarka zeruak, kalea estatuak, dardarka epaile legedi estuak, emakumeak gaude ia lertzeak garrasi batekin. Egan irtetzean, aste bakoitzeko, minutu bakoitza, hildako aizparen minaren oroitza. 5 emakume, 2020an baino bat gehiago, hilituzte aurten Euskal Herrian indarkeria matxistaren ondorioz. Eta gutxienez, beste 5 larri ospitalaratu behar izan dituzte. Sexu askatasunaren aurkako delituak berriz 12,8 dira, eta bortxaketak 40,7. Eta oraindik urtea ez da amaitu. Egia esan datu horiek izugarriak dira, eta geroz eta gehiago aztertu, geroz eta beldur gehiago ematen du. Indarkeria matxistagatik poliziaren babesa behar duten emakumeen kopurua 5.000tik gorakoa da.
Euskal Autonomia Erkidegoan. Ertzaintzak zaintza motaren baten edo bestearen bidez, 5.038 emakume babesten ditu. Iaz baino 257 gehiago. Horietatik 3.516 epaiaren aginduz babesten dituzte. Gainerako 1.522 berriz, biktima bakoitzaren arriskua aztertzen duen polizia protokoloi esker. Horrek protokoloen garrantzia erakusten digu, eta tamalez ez dago protokolo bateratu bat. Baina gaurko egunak, azaroaren 25 ez du izan behar urteko kasuak laburbiltzeko edo kasuen kontaketa egiteko eguna. Ez hori bakarrik behintzat, gaur salatzeko eta kontzientzia hartzeko eguna da. Oitu zenuen emaztea, bi ume zurtzutzi zenuen umea. Gaur egingo dizun emakumea. Hiru zutabe nagusi landu behar ditugu aldaketa lortu nahi badugu. Formakuntza eta espezializazioa sustatzea, testu inguruan sakontzea, indarkeria hori guztiak nola eta zergatik gertatzen diren azaltzeko, eta fokua erasotzaileen jartzea, ez biktimarengan. Emakumeen aurkako indarkeria gizonen kontua delako. Indarkeria matxistagatik babesa behar duten 5.038 emakume badaude, horrek esan nahi du gutxienez, 5.038 gizon erasotzaile daudela gure artean. Zeina preso, gaitzariso, geldi geratzen dena, ala erantzuten duena. Hau nire aitormena, hemen amaitutaren, berriz egingo nukeela. Agerikoa dirudi, edo hala izan beharko luke, nekez amaituko direla indarkeriak, gizonen eta emakumeen artean dauden botere asimetrietan jatorria dutenak, ez badugu fokua jartzen privilegiatuak izaten jarraitzen dutenengan. Subjektu menderatzaia eroso dago posizio horretan, eta nekez egingo dioguko ez badiogu tronua astintzen. Badakigu zaila dela, baina gure jarrerak berrikusi eta berrikasi behar ditugu. Gureak eta gure ingurukoenak. Zaila izaten da maite duzun norbaitengan horrelako jarrerak identifikatzea, baina hori da lehen pausua. Emakumearen aurkako indarkeriak forma asko hartzen ditu eta gure lana da jarrera horiek alde batera uztea. Eta gure lagunengan horrelako jarrerak ikusten ditugunean kargu hartzea, ez izan konplize. Soilik horrela, hau da, fokua gizonengan jarrita posible izango da, adibidez, prostituzio sistema desegitea. Eta badakigu, aldaketa individualak, zuzenketa asmoak eta arlo pertsonaleko ekintza honak ez dira nahikoa. Politika publikoak behar ditugu harreman bidegabe eta toksikoak babesten jarraitzen duen kultura, matxismoa, gainditzeko. Baina ez ahaztu, indarkeria matxista ororen jatorrian dagoena eta edozein gizonok salatu beharko genukena isiltasuna dela. Eta gustatuko litzaiguke fokua soilik erasotzaileengan jartzea, baina horrez gain biktimentzako baliagarria den informazioa emateko aprobetxatu nahi dugu tarte hau. Aipatu dugu bortxaketa kasuak igo direla eta ipagarriak dira bereziki Araba eta Nafarroaren kasuan. Araban 120 hazi dira eta Nafarroan 178,6. Kasu hoien aurrean adibidez, zer egin behar da horrelako kasuetan? Sexu delitu baten biktimentzat estres erantsia izaten da hori erabakitzea. Galdera horri 100 erantzun egon daitezke, udaletxe bakoitzeko bat, baina orokorrean adituek gomendatzen dutena aipatu nahi dugu. Entzun adi, zuri gerta dakizukelako, edo zure inguruko norbaiti. Ahal baduzu kontatu gertatutakoa konfiantzazko pertsona bati, denbora pasala oroitzapenak nahasten joan daitezke eta komenigarri izango da beste pertsona batek zure testigantza jasota izatea. Baina, hasteko ez joan komisaldegira. Zoritxarrez ez dago bermatua poliziak ezagutza juridiko forentziak izango dituenik. Ospitalera joan, larrialdietara, arropa aldatu gabe. DNA izan dezakezu arropan ere. Eta zure lehen impultsoa izan daiteke, baina ez dutxatu, ez garbitu. Desatsegina da bai, baina frogak biltzeko balio dezake. Eta hau bidezko eraso bat izan baldin bada, saiatu ez jaten eta edaten. Bestela erasotzailea identifikatzeko frogak ezaba ditzakezu. Beraz joan alden azkarren larrialdietara. Atzerritarra bazara eta oraindik osasun txartelik ez baduzu lasai, berdin hartuko zaituzte.
Larrialdietan jakingo dute zeregin, ospitaleak salaketa bidaliko du segituan guardiako epaitegira, peritutza azterketarekin eta prozesu judizialan martxan jarriko da. Gomendagarria da ondoren ospitaleko dokumentazioaren kopia eramatea poliziari. Eta gogoratu, ez da inoiz zure errua. Tengo una culpa que me aprieta, se posa en mis hombros y me cuesta andar. Pero dibujé una puerta violeta en la pared y al entrar me liberé como se despliega la vela de un barco. Desperté en un prado verde. Heriotzak eta bortxaketak aipatu ditugu, baina hori izotz mendiaren punta besterik ez dira, indarkeria askoz lehenago hasten da. Indarkeria matxista hitz egitean, emakumeok fisikoki, sexualki edo psikologikoki pairatzen ditugun eraso eta jarduera bortitz guztiez ari gara. Kaleko jazarpenaz ari gara, ez ezagunengatik edo ingurukoengatik jasaten ditugun sexu erasoez, indarkeria obstetrikoaz, emakume haurdunei osasun arloko profesionalek egiten dieten indarkeria modu espezifiko hau. Tratutxar fisiko edo eta psikologikoaz, indarkeria bikarioaz, sexu salerosketaz eta prostituzioaz, gure jardunketei buruz etengabe epaitzeaz. Eta nondik dator? Eduardo Galeanok oso ondo laburbildu zuen. Baina inork ere ez da supermatxoen artean matxoenak ere, ez du beldurragatik hildut aitortzeko ausardiarik. Azken finean emakumeak gizonaren bortizkeriari dion beldurra, gizonak beldurrik gabeko emakumeari dion beldurraren ispilu baita. Egia da zure krimenen geriza. Bizi nahi du libre zure legeen kontra, zure usten kontra. Legedi berriak idatziko ditut azaletan. Ba hori, azaroako 25 dela eta nekatuta gaudela. Arratsaldeko 7etarako deitu dituzte manifestazio nagusiak. Beraz guk saio azkar egingo dugu eta 6etarako amaituko dugu. Zer dugu gaurkoan? Ba, Igor Estankona datorrea lasaitzen gaituen bere hitz goxoekin Asier Larretxeari buruz ariko da eta. Eta Iban Toledo elkarrizketatuko dugu. Volante baten historia dokumentala zuzendu du Iñaki Alforjarekin batera. Zinemaldian ikusteko aukera izan genuen guk, eta orain zinemaretoetan dago gainera, Feroz sarietarako aurre izendatua izan da. Eta ni beti bezala agenda prestatu dut, eta Egoitz Sánchez Gorostidi etorriko da. Kafezalea den ala ez kontatuko digu. Hasiko gara orduan? Azarako 25 ditu, osteguna da, eta... Gora borroka feminista. Zuekin, beltzez, Oiana Maritoren agende. Atxaldeon. Zuekin, beltzez, Goiuri ez izarandia. Arratsaldeon. Eta beltzera iristen ez den urdin ilunez gaur, izketan ari zaizuena Oiño Asensio Lurbide. Gaur bigarren kafeak 288 ditu, azaroak 25 argi geratu zaizuenez arratsaldeak 4 eta 13 minutu saiatuko gara, hiruari buelta atematen, baina Goiuri ez izarandiak gaur ia egunero bezala idatzitako sarrera honek, ufa, bereziki astindu gaitu.
Untzatarren doinuek zertxobait lagunduko digute, eta estimatzen diegu gaurko saioa zer izan untza mafalda eta tremenda jauriaren ekarlanetik. Erratzak utzi, eta mikrofonoak hartzean egan egitea. Ez digute esango, zer egin, nola esan, nola egin, eta zer izan, zer egin, nola esan, nola egin, zer izan. Nacimos preparadas, más fuertes. En manada se acabó tu juego, ya no tenemos miedo. Arratsaleko 4 eta 16 minutu naiz irratiaren sintonian zarete. Nik baliatu behar dut momentu hau Twitchera iritsi berria den neri Iloba Gaztena agurtzeko. Kaixo Diego, baita zuri ere arratsaldeon. Eta esan da bezala, bueno, saiatuko gara aldartea zerratxo baite aldatzen, baina saio sakona dator gaurkoa. Eta sakontasunari ere uko egin beharrik ez dago. Gu maite duten tartean murgiluko gara, hemen ere sakon eta Oiana Maritorenak enbe, ondo baderitzu zu behintzat, zu izango zara lehena maite duta botatzen. Begira, nik ez dut sekulaiz esan oraindik, ez maite dut oietakoren bat. Maite dutez. Maite dutez, hori da. eta gaur pentsatuet. Ez dut maite, gaur bezalako salaketak egin behar izatea, azkenan horrek erakusten duelako gizartean gauza asko daudela zoritxarrez oraindik aldatzeko, eta bat, denodak egun bezala, sarrera oso politia egin du Goiurik, eta Inigok esan duen bezala, nola hasi ez, horren ondoren. Eta honek ere pentsatzeko tarta ematen du, eta aurreko unean lagun batek niri galdetu zian, eta zuke, noiz baitolako erasorik edo sentitu duzu, edo abusurik edo zerbait, eta nik momentuan esan nuen, ez dut inoizolako ezer sentitu, akaso beldurra etxera joaterakoan ordu batzuetan, eta bar, eta mobila hartu, eta norbaitekin hitz egiten ari naizen keinua egitearena, askotan, onartzen dut, eta hori ni Donostian grosen bizi naizela, eta aldezerretik etxera juteko, hau da, 5 minutuko ibilbidea egiteko. Hori bai sentitu dut. Eta hori indarkeria da, Jakina, bai, eta hori esan nuen, baina ez nuen beste indarkeria kasurik aipatu, eta gero, beak esan zidan, begira, nire lagun guztiek, emakume guztiek, hitzein dudanean honi buruz, denek esan didate kasuren bat izan dutela. Eta gero pentsatzen jarri nintzen, eta etorri zitzaidan kasuren bat. Eta ordun batzuetan nire konturatzea, ze naturaltasunarekin edo ditugun hor sartuak, eta kaso ere ez ditugun guk geusalatu edo ez diegun behartzuten garrantzia eman. Eta ordun eman behartzaiela garrantzia handia dutelako, olako indarkeria guztiei, eta ea behingoz hau aldatzen dan. Non dago zulertzeko behar den. Nere gaurko maite duta da malkoek topatzen dituzten bidez idorrei. Ze azken aldian ohikoa etzaidan zerbait gertatu zait, eta da negar egitea kosta egin zaidala. Eta negar egin nahi, haren sentsazio izan, eta orapilo batek zure malkoi eusten dionean sentitzen duzun itolarri hori, ez? Oso sentsazio txarra da. Ustez razionalak edo ustez azalpena aurkituko zenieken arrazoi hoiengatik negar egin nahi eta ezin hori. Eta gertatzen ari zait, ustez arrazoi behar ez luketen gauzengatik agertzen zaizkidala negarroiek. Eta pentsatzen dut malko berdina direla, baina hor topatu dituztela euren bidetxoak. Gaur goizean lagun batekin kafetxo hartzen kontatu dit historio polit bat, baina dramatismo handirik gabekoa. Amonaren etxearekin, salmenta azkenean merkeago bat egin zutela, baina emozionalki bazuela zerbait horrek, eta erabaki zutela, ark eta bere senidek, haizu, horrela egingo dugu, eta malkotan nengoen, gaur sarreran zehar, kosta zait emozioari heltzea, mena akaso bai daude, azalpena dituzten malkoak ere ez, baina, nunbait badira, hor, euren bidea aurkitu nahian, eta topatzen dutela ikusteak, sortzen italako maitasun sentsazioa. Lausoa da bien arteko marra, desenkusak da mila historio, aitzakiari
Dela dirudi orain, eta ni mandataria propina zain, oean sentitzen Naiz arrotza, gauero tokatzen zait alde hotza. Zeio kolorea, ureztatzea. Ba nik ez dut maite ikasitako beldurra. Osea, berezko beldurra, ba, bueno, nik uste maitatu behar dela, ba berezkoa dalako, baina ikasten dezun beldur hori ez dut maite. Nik txikitan, artean salaketa bat zertzen ez nekiela, salaketa bat jarri behar izan nuen. Udaberria eta negu zarra, lausoa da bien arteko marra. Eta enuen beldurrik sentitu. Egoera deserosoa zen, baina nik, eske txikian itzan, eta enun beldurra sentitu. Nik jo nintzen, noski gurasoek lagunduta salaketa jartzera eta ertzaintzarekin oso esperientzia ona eduki nuen, dena oso ondo. Baina, prozesu judizialaren momenturen batean, ikasi nuen zertzen ikasitako beldurra. Eta gero, salatu beharreko gauzak gertatu zaizkit eta naiz ausartu salatzera. Eta izan da ikasitako beldurraren erruz. Orduan, ez du maite. Zure mezu isiak irentxiz egierruki hor tagezu. 4:22 esan dugu gorko saioa egiteko erronka hartuko genuela eta erronka horretan bidelagunak ere behar ditugu, Goiuri, Oiana eta Hirurok. Eta lehenengo bidelaguna badugu gurekin, Igor Estankona, arratsaldeon. Arratsaldeon. Zina zure maite duta? Maite dut nola definitu duzuen. Osagarriak izan dira zuen hiru aipamenak. Matxismoak erreakzionatu du. Forma gero eta zibilinoagoak hartuko ditu, gero eta gehiago kostatuko zaigu identifikatzea. Igual egongo da matxismoaren zati bat radikalizatu egingo dana, baina beste bat ikusezin bihurtuko da, eta hori da txarrena, horregaitik egin behar dira mai gainera atera dituzuen guztiak. Maite dut belaunaldi berriak dakarten ostia txarra, maite dut ez daukatela teorizatu beharrik. Sentitu iten dutela olako egunetan hartu eta zatitu egin behar dela eta kalea bete eta reakzionatu. Matxismoak badinotzuet, reakzionatuko dau. Emaiozu bigarren aukera bat egunari. Naiz irratian, bigarren kafea. Eta orain, poesiaz hitz egingo dugu. Bai, ze entzun. Erretrobisorera kiribildutako arrosarioa da iragana. Eta ez dakigu zer gertatu zaion Asier Larretxeari, igual gertatu zaizkiola bizitzak aurrera egin ahala gertatu oiz zaizkigun gauzak. Baina berak, eder eta erromantiko jartzen ditu bertsoak. Erretrobisorera kiribildutako arrosarioa da iragana. Lausotutako iraganak, oraingo aurpegiaren arrasto sakona erretzen jarraitzen du. Ezkuta ezinezko horiek barne. Badira jaiotzaren une beretik jarraiki ditugun markak. Pixu zaigun jatorria. Distantziaren abiaduran sortetxera itzultzerik izan ez zutenek gordetako oroitzapen bakarrean erretrobisorera kiribildutako arrosarioa da iragana.
Osaba Donato Larretxearen aizkora bezain zorrotza da Asier Larretxearen luma. Naiz eta liburuan batzuetan dibagatu, noiz edo noiz galdu eta berriro azaldu, zirauna bezala belar luzean. Biziki maite eta gorroto genuen guk Asier Larretxea provokatzailea eta heterodoxoa, dudarazi egiten ziguna gure euskaltasunaren gainean. Gure poeta euskaldunen artean euskaldunenak hauesek dira, alde eta kontra idazten dutenak, korapillo unamunotarrak dituztenak, Larretxearen edizio elebidunak daude testigu. Donde ni el viento se atreve, azken bala, etc., etc. Oraingo liburu honetan, ies baten lausoa arrunt lauso honetan, zeina balea zuriak argitaratu duen oraintzu, arean izkutatu da agertzeko, oroitzeko, altzora itzultzeko. Ahanzturaren udaberriko itzalpean hamarkadetan entzunezten xuxurla baino ez gara. Mizpiraren erorketa salbamenik gabea. Egun sentiak berriz ere izatuko ez duen aizkoraren azken kolpearen oihartzuna. Adarrik gabe, bitan zatikatutako enborraren izerdia. Liburua nahasi samarrazten da noragabe antzean. Zezelka eginez, atrebitzen estenak bezala. Gero ohartzen da bat, ez dela erraza bakeak egitea gure irudi propioarekin, lehenengoz zauritu gintuzten haien abizenekin. Berak dio, txori egal zaurituak ezin du eta horrela. Eta elur argia bezain liluragarri agertzen da gero Asier Larretxea testu biografiko honetan. Hasieran badiotsuet gogor egin zaidana eta azkenean konbentzitu eta are gatibatu ere egin nauena. Dena zuri, dena hotz, batzuetan hitz bakar bat edo abesti bat entzuteko gonbita. Edo argazki bat ostantzean. Errekaren doinua dut gogoan, logelako leioak irekia ala. Jauregizarreko eta Zubiriako dorreen ikuspegia. Presako bidetik barna tenore berean kartetara ariko zirenen pausoa. Ezin baita beste modu batera adierazi ies baten lausoa. Lizuna eta loia da eskuekin lehen aldiko idealizazioak ukitzen dituenean. Uharka bat, iratze emetak, eta ederra eta mistikoa ere bai uneka, heriotza saietzezinetik bizitzari kantatzean. Idazketa bada garbiketa modu bat. Izan ere, izan ginelako gara, eta horregatik idazten dugu horrela. Ibor Estanko, eskerrik asko. Zeu hoi eskerrik asko. Eta laster arte. Ondo segi. Jo. Forever.
Berso bero badaukazuek aipatzeko. Asteburu honetan kioskoetan Gararekin. Txomin, Aurrera bolie, Jokin Urainen liburua. Txomin Iturberen biografia. Gazte belaunaldi bateko ekintzaile eta buruzagi karismatikoenetako baten bizitza. Izaera, klandestenitatea, jazarpena, heriotza Algerian, lekuko zuzenen testigantzekin kontatua. Txomin, Aurrera bolie liburua. Asteburu honetan kioskoetan, Gararekin. Igande honetan, Nafarroako bertsolari txapelketako finala. Eneko Fernandez Maritxalar, Eneko Lazkoz Martínez, Joanes Ilarregi Marzol, Josu Sanjurjo Altzuri, Julio Soto Ezkurdia, Saioa Alkaiza Guaiar, Xabat Ilarregi Marzol eta Xavier Silveira Etxeberria. Lauterdietatik aurrera, Naiz irratian. Emaiozu bigarren aukera bat egunari. Naiz irratian, bigarren kafea. Olerkiaren ariak tiratu, albezain bat moldatu, hitz bereziak danutak elkartu, aire berri bat sortu, gureak basoen aztarnak segituz, haien hitzak ahoskatuz, noten zinezko kolorea onartuz, haien guduak aipatuz, urrera iraun dezake gure herriko memoriak. Esaldien erritmoa kondatu. Pelikula baten inguruan hitz egin nahi dut. Zinema aretoetan ikusgai dugu azaroaren 19tik, eta gainera atzo albiste on bat jaso genuen. Premios Ferozen, fikziozkoak ez diren 60 lanen artean, lehen fasera pasatzen diren 15 lanen artean, aurre aukeratua izan da Volante baten historia dokumentala. Haien hitzak ahoskatuz. Iñaki Alforja eta Iban Toledo zinemagileen Volante baten historia zinema aretoetan estreinatu zen joan den azaroaren 19an, ostiralean. 3 egun lehenago, hilaren 16an, filmak Zinebin Bilboko dokumentalen eta film laburren nazioarteko jaialdian parte hartu zuen. Baina sekretutxo bat kontatu behar dizuegu. Guk Donostiako nazioarteko 79. zinemaldian ikusi genuen han estrainatu baizen Zinemirasailean. Eta zer kontatzen du pelikulak? Volante baten historiak 1980an Jose Miguel Etxeberria Álvarez, Naparra, komando autonomo antikapitalistetako kidearen desagerpen behartua kontatzen du. Komunikatu gurutzatuen, hainbat erreibindikazioren eta epaileen axolagabekeriaren artean, bere familia desagerpenari erantzun bat ematen saiatu zen. Berrogei urte baino gehiagoren ondoren, Enekok hartu du bere anaiaren bilaketaren lekukoa.
hainbeste urte irekita daraman zauria isteko. Eta esan ere esan dizuegu, zinemetan ikusgai dela, eta horrexegatik guk behintzat trailerra eta hurbilketa bat egin nahi ginizueke. Ni ez naiz naparraren anaia. Nik izan nahi dut, Eneko Etxeberria Alvarez. Desagertua da, existitu izan ez baliz bezala. Ir a las manifas, ¿no? Como íbamos juntos, de repente no va. Sabía que podía ocurrir que tuviera que refugiarse o que le detuvieran. Ez nuen pentsatzen ere erakunde armatu baten kidea zenik eta horrela. Tu hermano siempre iba en alerta, mirando a los sitios, mirando a lo lejos, súper observador. Etak esan zioten hori zala bere lekua, eta ez zala anarkista, eta esputzatu intzuten. Es decir, se empieza a extender el rumor de que Naparra ha desaparecido y en ese momento, bueno, pues se marcan las alertas. Inguruan zeudenak geratu ziren, hau txakurrak ez du egin. Yo al principio, cuando desapareció también, me quedé con la cosa esa de qué es lo que ha pasado y quién ha sido o quién anda ahí. Beti izaten denik, hemen krimen perfektuak estatu bakarrik egiten ditu. Hay cosas que no hay que hacer, pero si se hacen, no hay que decir. Referido al último desaparecido de Euskal Herria. Quería referirles que ya está localizado el cuerpo. Que me estaba enfrentando a un personaje siniestro, eso lo tenía claro desde el minuto 1. Me dijo, te voy a hacer un regalo. Y escribió este documento. Dice, a 60-70 centímetros de profundidad lo habrás encontrado. Eneco, que sabes dónde es el sitio, que se llama, ya te lo comenté, que está. Vamos al Baserri y cogemos un par de azadas y nos ponemos nosotros a buscar. Le vi envejecer. Es como si le hubiesen caído encima 20 años. Y esperemos que las recomendaciones que habéis dirigido al gobierno francés y español no caigan en el saco roto. Oyer va a recibir una herencia y esa herencia será el caserío, pero va a recibir también la parte que conlleva. Si decidiese seguir buscando a José Miguel. Geliten dena da aurkitzea. Bai, aurkituko dugu, noiz goazen berriz ere, eta, aurkituko dugu, bai? Norbaitek idea egin lezake dagoeneko, baina filmak lantzen du desagerpen behartu bat, ez dela bukatzen bakarrik desagertutako pertsonaren bizitzarekin izan ere, uretara botatako harri baten uinek bezala familietan eta gizartean orbain emozional handi bat sortzen duelako. Naparrarena ordea ez da kasu bakana. Amnistia Internazional erakundearen arabera 5 milioi pertsona desagerrarazi zituen dituzte barkatu planetan. Horrelako desagerpen batek ez dio pertsona horri bakarrik eragiten familia oso bat mintzen du belaunaldi hilobiratzeko hilotzik gabe ez dagoela dolurik argi erakutsita. Aipatu dugu zinemaldian volante baten historia ikusteko aukera izan genuela. Ikusteko bakarrik ez, bere zuzendariekin honen inguruan luze jarduteko aukera ere izan genuen, eta eskertu genien orduan, eta berriz ere eskertu behar diegu, biei, naiz eta gaur gurekin bietako bat izango dugun. Arratsaldeon eta ongi etorri bigarren kafera, Iban Toledo. Arratsaldeon. Bueno, kokatu dugu zertxo bait historioa, egia da orduan luzeago eta lasaiago ere kokatu genuela, eta gure entzuletako batzuk dagoeneko aukera izango zutela, bai filma ikusteko edo bai filmaren inguruan filmaren berriak izateko, ez? Baina tira, zinemaldiaren ostean iritsi da zinebi, iritsi dira zinemaretoak, ez dakit Iban nolako izaten ari den, estrenoa, honen inguruan zer ari zareten jasotzen, neurri batean, arnasik edo hartu duzuen, azkenean pelikulak baduelako, ez, indar emozional, traumatiko, historiko bat, eta, hori elkarbanatzeak akaso zertxo bait ere, lasaitzen duelako, zuzendaria bera. Bai, alde batetik bai, baina, beste aldetik esan behar dugu, amaiera ikez daukela,
hau lana eta lana besteik ez da, eta guantxe bertan zinetan dago, baina, bueno, pixkanaka zinareto gehiago behar ditugu, eta, bueno, da amaierarik gabeko lan bat ematen du, ez? Baina gu pozik gare, jaso ditugun kritikak oso nadielako, eta orain, bueno, ikusleen esku geratzen da pelikula, ez? Ikusleak edo jendea zinearetoetara jun beharra dauka, nolabaiteko oihartzuna emateko pelikulari, baina batez ere kasuari, ez da? Atzo aritu ginen Ritxi Lizartzarekin ostiralean estreinatuko duten Apaiz kartzelaren inguruan, arekin aipatzen genituen Non da Mikel, volante baten historia eta bestelako pelikulak dokumentalak, eta arek esaten zuen, kontatzen zigun, Iban, zein zai izaten ari den momentu hontan, beti akaso zaila izan da, dokumentalak zinema aretoetara eramatea, publikoa ara eramatea, baina momentu hontan bereziki zaila izaten ari zitzaiela, gertatzen ari zitzaiela, zinema aretoetan pelikula eskaintzeko aukera bera izatea. Ez dakitzuek ere, esperientzia horren parekorik edo izan duzuen, edo nolako izaten ari den, bueno, oraindik ere definitu edo gehiegi kukatu gabeko garai postpandemiko, ez dakitze momentutan gauden egia esan, hauetan, zinema aretoetara horrelako lan batera matea. Bai, jasaten ari gara, bai, olako proiektu bat zine aretoetara eramateko, banatzaile bat behar dezu, banatzailea bilatzea ez da erreza, zine aretoek oso gaizki pasatzen ari dira, batetik, bueno, pandemia dela eta aretoak ikusleko murua murriztuta zituzten, baina unetik eunea dare, baina ezin da bertan jan, jendeak beldurra dauka, zine aretoetara ez dira joaten, eta gero beste alde batetik, nola baiteko tapoi bat egonda, pelikula asko egon dira estrenatu ezinik, eta orain pixka zabaldu daren asunto guzti hau, endaka pelikula dare horra, atejoka, ez da. Orduan, merkatu, komia hartzen diot, merkatu horretan sartzea oso zaila da, eta gu bezalako pelikula bat, ez, non aurrekontu murritza dauken, eta lehiatu beharra daukeu aurrekontu asko dauken beste proiektu batzuekin, ez da? Aurrekontua eta beste mota bateko babesa dutenak, ez? Gu txikia gara, eta baina gure txikitasunean, alden neurrin kasu hau eta, ezagutarazi nahiko genuke, ez? Donostian, Bilbon, Gasteizen, Iruñan, izan Trueba, Alondegia, Yelmo Boulevard edo Golen Yamagutxitan, Gironan ere, Madrilen, Barakaldoko Yelmo Megaparken ere pelikula ikusteko aukera badago, batzuk aipatzearren, honenarekin geratuko gara, Iban, jendeak baduela aukera, Hego Euskal Herriko 4 hiriburutan, poliki hainbat herritan eta berandu gore itxiko da, akaso deia gure esku dagoelako erresago ez, jendea mobilizatzea, ez da sistema edo zinemaren industriaren sistema hori bera aldatzea baino, jendea bultzabar dugu pelikula hau ikustera, hitz egin genuen, aipatu dugu zerbait, gaur ere, badagoelako atzean, gure herriaren historiari buruz ere ezagutu beharreko historio bat, ez? Bai, esateko adibidez, aipatu dituzu zine asko hietatik, gaur da azkeneko eguna, horregatik diot, ez? Jendea bultzatu barra dau, jun barra dau, bestela, hau merkatua da, eta jendea ez baldin bada juten, beste pelikula bat aipasu maten zaie, ez? Adibidez gaur da Printziperen azkeneko eguna, Donostian, ez? Baina beste zenbaitetan. Baina, ate joka dauzkeu beste zine areto batzuk, ez? Ezakit, esateko daukeu Durangon, Zugatzan, Basauri, Tuteran, Azkoitia, Tafaian, Amorebietan, ez? Eta gero atzetik etorriko dienak, ez? Hortaz, berriro diot, jendea jauntza jumarra dauke. Bai, esan da bezala, historioak atzean baduelako, uste dut, norbera mugitzeko, gure herriaren inguruan, edonen historioaren inguruan gehiago jakiteko, baina iraganeko historia bat izanagatik oso gaurkotasuneko historia ere,
Bada, zoritxarrez, Iban, Madrilgo giroan badago, eztabaida, uste dut dagoeneko zirribor bat ere badagoela, estatus sekretuen legearen inguruan, lege proposamen berriak akaso 50 urtetara luza ote dezaken sekretuak mantentzeko aukera, eta horrek erabat zuzenan eragingo luke, Naparraren familiarengat, batez ere bere anaiarengan, ze litekena da, eta hemen ere, balizko egoeretan gaude, sekretu horietako batzuk, argitara aterako balira, Naparraren gorpu edo arrastuen inguruan zerbait jakiterik izango genukela, eta baita nolabait, gertatutako hori ere ulertu ez. Bai, Naparra bezalako eta endaka kasu, ez, Euskal Herrian, ez? Norbait pentsau dezake garai hau itxi dezakegula horrelako lege bat martxan jartzen baldin bada, ez? 2050 urtera arte sekretuen estatuak orde ditzaken sekretu horiek argitaratzen ez baldin badira, osea, eske ez dakit. Familia guzti hauek behar dutena da egia, ez? Ez dute besterik nahi da egia jakin nahi dute. Euren zenitartekoen ze gertatu zen, ez? Hortaz, bataiaren errelato hori deitzen dan hortan, ez? Guk errelatoa bataia bezala ez dugu konsideratzen, ez? Askotan esan dugu, guk konsideratzen duguna da puzle bada, eta guk fitxa bat sartzen dugu puzle horretan, ez? Guztiok osatu beharreko puzle bat, bai? Askok badakite ze gertatu da, ez? Gatazkaren alde batekok, baina besteko egiaren bila jarraitzen dute, ez? Hortaz, hau ondo itxi nahi baldin bada, guztio jakin beharko genuke herri honetan ze gertatu dan, ez? Naiz eta jakin badakigu ze gertatu dan, baina ofizialki ez da esaten, ez? Ez dauke horrelako errekonozimendurik, ez? Zer dio familiak honen guztiaren inguruan, Iban, ez da egiten bat urte eta gero dagoeneko, ez da egit, amore eman da, ez, borrokan jarraitu dute, baina etengabe, ez, erabaki politiko judizial hoien baitan egoteak ere, osasunean ez du laguntzarik eskaintzen, eta ez dakite horren zain, pendiente, pixkate modu pasiboagoan edo, nola bizi duten? Beste traba bat da, ez? Nola bizi duten hoi enekorik galdetu beharko genioke, ez? Baina beste traba bada, honek ez do bat ere laguntzen, guzti honek, ez? Borondate kontue da, aurreko asten Nafarroko parlamentuan, okerrez baldin nago, UPN-eko parlamentari batek barkamena eskatzen zon, ez? Zenide guzti hauek esaten dutena, eak ez dute barkamena eskatzen, nahi dutena da, barkamena nahi, ez? Nahi dutena da, egia jakinda, nordun, hitzetatik ekintzetara pasatzeko, ez? Eta hor, oentxe, aukera izango dute Espainiako parlamentuan, ez? Gaizki jokatu baldin badute, Espainiako parlamentuan onartzen baldin bada lege hau, suposatzen da kontra jarriko direla, ez? Kontra no bintzat, lan egin dezatela lege hori ez onartzeko, bintzat dagoenetan ez onartzeko, ez? Eske kuriosoa da, onartuko da, baina justo Euskal Herriari dagokionez sekretupean jarraituko dute, ez? Orduan, beste traba bat, Naparraren zenidek horren beste traba igaro dituzte 51 urte guzti hauetan, honek favore baino kalte egiten di, ez? Eta badugu albiste bat, aipatu duguna hasieran, baina postekoa dena, Feroz sarietarako, lehenengo fase hori gaindituta 16 lanen artean, 15 lanen artean zaudetela, ez da? Bai, egia esan postazunez hartu, zati 60 bat pelikula, ez dakito gehiago aurkezten ziren, baina bintzat 60 pelikula zeren, horre hautatzeko horien artean. Eta 60tik 15 gero, oida beste fase batera pasako dira, ez? 5 aukeratuko dituzte, eta horietatik 5, horiek finalera pasatuko dira, ez? Baina 60 horietan, sartzen baldin mazedate, ean webgunean oso pelikula potente daude, oso potenteak, aurrekuntu handikoak, eta gure pelikula 15 horien artean aukeratua izatea, zerbait esan nahi du, ez?
ez dakit, zerbait ondo egiten egia, edo behintzat kontakizuna aiau zaiela, ez? Zalantzarik gabe ari zarete ondo, aipatu genuen oso gomendagarria den pelikula, ikusi beharrekoa ez dugu esango, norbera jakingo du zer egin nahi duen, baina baigo juri horket. Eta aipatu behar dugu, konpainia honean daudela Feroz sarietan, ze Aitor Merino eta Maia Merinoren fantasia ere aukeratu dute. Hori ere poztekoa, eta Aitorri eta Maiari hemendiken gure zorion mezua eta besarkadatxoa, baina esandakoa Iban, jarrai dezazuela historia hau ezagutarazten, jarrai dezala jendeak mesedez volante baten historia ikustera joaten, zinemetan, gaur zinema askotan azken eguna, baina hemendik aurrera ere hiriburutatik haratago hainbat Ego Euskal Herriko bereziki oraindik herrietan ikusteko aukera izango dutela, eta jarrai dezazuela zuek ere, zuen borrokatxorretan historia hau ezagutarazten, pelikula hau ezagutarazten, eta sariak eta intzatespenak lortzen balin bada, hobe. Eskerrik asko. Izan ondo. Iban Toledo agurtu dugu, 9 minutu arratsaldeko 5:00 eta oraindik gauza asko kontatzeko, baina arnaz pixka bat ere hartuko dugu gaurko saioa intentsitatea handiz abiatu dugu eta. Etxera joan nahi duzu ja? Ez? Egia esan dezu arratsaldeko 7:00 direla. Batzutan nire dislexia partikular dauzkat, bostak 17 idazten direnez eta pixka nahastu egiten naiz, baina ez, etxera ez, oraindik gauza ederraskoa dauzkogu kontatzeko, eta nolabait esatearren, zertxo bait harinagoak edo goxuagoak, ze intentsitate handiko saioa abiatu dugu, eta aurrela ere behar du batzutan, baina arnaz pixka hartuko dugu orain. Gu horrelako xeakea. Ja, gastronomia modernoa bezala. Nazten dugu intentsitate puntua goxotasunarekin. Zederra hori, ez? Igorrek hemen bere ukitu hautzi duta. Jurik harrapatu. Poesiaren izarra. Poesiaren Michelin izarra. Michelinak baditu bai. Under their breath, but you got the looks and I've got all of the rest. Didn't work out for the best. Brother, don't you know? Brother, don't you know? The jealousy's a curse, and what's worse is the silence. Strange, you're moving out of range. You keep it alright, it's good to know. The cup runs over, the overflow. When nothing happens here, the time ticks slow. When the money walks and the hot air blows. The same chair, the same crack, the same window. Chicken from the French press, Fiona's changed the dress. Did you hear about trouble making you out? Did you hear about? I think I'm cutting out. I'm having trouble. Did you hear about?
Rolling Blackouts, Coastal Fever and French Press aritu gara entzuten arratsaleko 5:00 3 minutu falta dira, bigarren kafean gara eta segituan gara zuekin, ez goaz urrutira. Gelditu makinak. Honela dio kazetariei buruzko esaera batek, guztiaz egiten dute hitz ezertaz jakin gabe. Tentsioa baretzeko 2 segunduko pausa honen ondoren, jakizue ez dugula haizez beteriko berbalapikoa ekarri, are gehiago. Jardun espezializatua duten bi jakitun ekarri ditugula komunikabideek ingurumen gaietan duten funtzioaz hausnartzera. Ez edonor gainera, jar diezaiegun arreta Aitziber Agirre Eluiar aldizkariko zuzendariari eta Izaro Gorostidi EHUko irakasleari. Zer da, zenbat eta gutxiago erabili, orduan eta gehiago ordaintzen duguna? HT, izan zitekeen, baina buruan genuen erantzuna argindarra zen. Kilobatioaren prezioak eragindako arrabotsak hitz alegin badio ere, duela zenbait hilabete aldatu zen tarifa. Entzule, zoaz fakturaren bila Goiener taldeko Leire Astigarragak bera ulertzeko gakoak emango dizkigu. Detaile txikietan omen dago aldea. Hartutako neurri oro komendu eragina. Horretaz, kontziente da Ane Fernandez, eta tindaketa naturala baliatuz, azal sentikorreko erabiltzailei zuzendutako zapigintzariekin dio. Alba Cabrera izan da oihal horien artean. Adi adiskide, astera doa gelditu makinaken bigarren denboraldiko 9. saioa. Jara entzun bai duzue gelditu makinakeko azken saioa, gure webgunean eta podcast plataformetan. Keep calm and bigarren kafea. Ez. Keep calm ez. Aiema. Ez, gaur ez. Naiz. Txin. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Hobeto. Vale. Azerra nago. Azerra zaude? Bai. Zeba. Bueno, lehen esan duzu nekatuta, naskatuta. Bai, neskatu, eske gaur, bueno, emakumeren aurkako indarkeriaren kontrako eguna denez, bai, ja esnatu naiz pixka eta zerre. Baina ikusten nahi naiz, sareetan. Zer? Senyoroak. Aiema. Senyoroak oso senyoro daude gaur. Nik ustet Brumel extra bota dutela. En las cortas distancias es un perfume de hombre se la juega. Brumel para hombre. Bai, nik uste Farias gehiegi erratzen ari direla. Usaitzen ditut. Twitterri Farias Usaina Dario. Bai, oso ona. Ze usaitzen ditut, Bai, badator Usaina. Eta usaitzen ditut, eta entzuten ditut, eta esaten dute. Eta gizonen aurkako violentzia zer? Eta gizonak zer? Gizonak ere hiltzen gara, eta hiltzen gaituzte. Eskerrik asko. Eta hori esaten dutenei, gehitzen zaie beste senyoro sektore bat, eta hauek antolatu egin dira, politizatu egin dira, eta hauek esaten dute violentziak ez dauka generorik. Eta beste tonu batean esaten dute. Hauek ez dira hain... Barkatu, baina hori izango zen, ni machismo ni feminismoren bersio garaikidea, ez? Pixkate sofistikatuagoa ja. Hori da. Pasakea, Brumeletik agua brabara. Hori da, bai, baliteke. Ez eta agua braba ezagutzen, baino... Zarra da, bai. Baino baliteke, hauek agian agua braba, bai, onartzen dut. Hauek ez dute Farias erretzen. Hauek trajea, daramate jarrita. Edan bai, egiten dute. Eta gainera merke. Ze kongresuan kubatak merkeagoak dira. Eta beraz, badakizue, txorrota ematen diote guztua. Eta antolatzen dira, eta area joten dira kongresura, eta hain potro handia dira, gaur bezalako egun batean, behaiek erabakitze dutela, zertaz hitzengo duen gaur? Gaur hau izango da nere gaia, eta ioko nahi zorrea, eta denon aurrean esangoet, violentziak ez dauka generoik. Zuk ez daukazuna da lotxa! Osea, ezin dezin etxi.
Ezin sinetxi. Ezin gehiago. Atera, Goiuri. Ez que ezin gehiago, baina nola dia hain lotxago, ez. Gaur goizen, hemen gunden etxerita eta Goiuri zeon. Hasiko naiz, zakiak mozten. Baina hori zintet esan irratean, eske guaindik salatu ingo naute, hain aizelako hemen, ez dakit, gorroto asustatzen. Vale. Beraz, ez dugu esango, zakiak moztu nahi ditugunik, naiz eta nahiko genuken. Hori da. Hori da historia. Vale. Horrela hobeto, ez da? Abokatuak igual deituko digu orain esateko kontuz esan dezunarekin. Abokatu bat daukago, ze ustezue. Bigarren kafea oso garrantzitsua da. Eskerra daukagun. Bai, bestela, holakoak entzun ondoren. Bueno, señoros, aio. Gizuen lenguan entzun nuela kantu hau zuzenean abesten, esaldia berriro eraikiko dut. Entzun nuela Ineso Sinaga. Join rebobinatu. Sartu behar dugu maian horrelako efektu bat. Entzun nuela Ineso Sinaga kantu hau berriro abesten zuzenean. Bai? Eta nola? Zergatik. Gogoratuko duzu, aurreko astean aritu ginen feministaldiari buruz, eta aipatu genuen ostiralean Olat Salvador, Lore Argarate eta Ineso Sinagaren kontzertu performance giroko emanaldi bat zegoela. Eta bertaratu nintzen, lagun batekin. Eta Olatzek korapilatzen, lokarriak nola izena du kantua? Korapilatzen. Korapilatzen kantuaren zatitxo bat egin zuen, oso modu ez dakit, Mauriziak ez da inor hil performancearen giroan, autotune pilarekin, eta base elektronikoekin, eta Lore Argaratea hor zebilen, gauza asko egiten elektronika guztiaren arduran, eta Ineso Sinagak abestu zuen rimelen zatitxo bat. Eta izan zen, ez dakit, oraindik oso gaurkoa den, baina euskal musikaren iraganetik ere pixkat baduen, eta oso gaurkoa den beste euskal musikaren adirazle bat. Biak hortxe elkarrekin kantuan, wow, ze guapo. Eta oso lan ona egin zuten, ikusentzunezko diseinu zoragarri bat zegoen atzean, eta zalantza geratu zait, ea antxe geratuko den zerbaiten. Ala, zuretzat bakarrik. Bueno, zuretzat eta antzo duten. Bai, eta kriston giroa sortu zen, feministaldiaren beste aipatu genitun, ez? Hitzaldi eta hausnarketa giro eta bestelakoetan parte hartu zuten, hainbat pertsonare antxe zeuden, eta sortu zen, giro bat oso potentea, uzet eurak ere bukatu zutela energia, ez dakit, estanda bat soinean balute bezala. Sare sozialetan ikusten zaie, bai eurei eta bai beste askori, ikaragarrizko, ez dakit, indarra izan duela emanaldiak. Akaso orduan, ez? Indarrekin. Ez da gehiago gertatuko diren, baina Mauriziak ez da inorril gauza serioa. Eta uste du, etorren astean, Ineso Sinagarekin aritzeko aukera izango dugula, eta berak kontatuko digula, baina antzi izan ginen deno kantatzen. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea.
eutxi, biok dugu behar hori, hain gertu eta inurruti. Kalean entzuten ari gara, Mugan taldearen kantua. Talde honen inguruan gehiago jakiteko eta ezagutzeko aukera izango dugu, ze benetan kantu edarrak ari dira egiten. Baina, guk gaur baliatuko dugu, aste buru ontara begira dozkagun plan mordoa kontatzeko, ze Oiana Maritorena genbe etorri eta lehenengo esan duena. Gauza asko dauzkat kontatzeko, gaur zer, baina bihar pilo bat eta etzi... Mordoa beti. Gozea ote nuen, berriz idatzi dizu. Orain, zenbakion baten zain. Bazuk esango duzu, Oiana, ze gaur bertan, bai Donostian eta bai Bilbon plan bana badaukagu proposatzeko. Hoxe, eta gainera batean antzerkia, Donostian antzerkia ikusgai Antzoki Zaharrean, Lubaki Lainotxua, H teatroarena, eta esan bezala gaur osteguna eta bihar ostirala bietan, arratsaleko 7:00, eta Bilbon berriz dantza ikuskizuna, La Desnudez. Daniel Abreuren lana da, Bilboko Azkuna zentroan, 7:00 gaur ikusgai egongo dena. Eta oso gauza garrantzitsu bati buruz hitz egingo du. Norberak bere burua maitatzen jakitearen edo jakiteari buruz. Eta esan behar dut zepolitia den hitz egitea zure ikasle izandakoak abesten ari diren bitartean. Hola, zepolita. Zera kutsi zenien, Oiana? Nik gorputz adierazpena, dantza. Wow. Hauetako biri. Hala. Eta oso nazien. Eta besten ere, eta bestea pianoa jotzen oso nazan, eta aprobetxatu nuen hori ere. Irakasleak pilatzen doa Oiana bere bizitzan, Askotan hitz egin dugu saio hontan maitasunaren itxieraren inguruan, lan potoloa, gordina, erraietatik barriatzen den horietakoa, eta uste dut, oraindik ikusteko aukera batzuk egongo direla, baina lokartzen ere ezken nuke ibili beharko. Bai, egia da, dagoeneko leku askotatik pasa direla, baina bihar ostirala Basaurin arituko dira arratsaleko 8:00, beraz oraindik ere badaukagu bi aktore zoragarri hauen lanaz gozatzeko aukera, ze antzezlan honetan zerbait baldin badago, aktoreen lan izugarria dago. Baina beste lan asko ere badaude, biharko, Estok Ero, bihar arratsaldeko 7:00 Mutrikuku Zabiel kulturretxean izango da, larunbatean berriz Barakaldon 7:00 eta igandean Pasaian Gezala aretoan arratsaldeko 8:00. Gaurko egunarekin gainera aipatu ditugu alakoak, birritan bortxatu alana ikusteko aukera izango duzue, ostiralean Bakaikun, larunbatean Balmasedan eta igandean berriz Leitzan. Horrez gain, beste lan bat, Erradikalak ginen. Eako frontoian arratsaleko 7:00 aipatu ziguten ja azken emanaldiak egiten ari zirela, baina oraindik ari dira, beraz, aprobetxatu. Hoxe, Erradikalak ginen, esan bezala, Eako frontoian atxaldeko 7:00. Zenbat gustatzen zaidan herri honen izena. Ea. Zoragarria da. Ea. Eta listo. Ez da zoragarria? Ea. Bueno, ezakit segura pentsatu oten nuen. Bai, polita da, baina harrapatu nau, jokoz kanpo zure hausnarketa honek, bai. Lehenengo aldiz entzun honen pentsatzen honen gezurra zala. Etzela posible herri batek izena bi letra eukitzea. Pentsatu zenuen ea egia esaten ari zitzen. Nik uste nuen Goiuri momentu honen zaitzegoela. Eta zerbait esan behar zuela. Urrengoa esan behar dugu. Badator. Porno versus Afrodita.
Edo I love Gorka Urbizu. Etxarri Aranazeko kulturretxean izango da ostiralean atxaldeko 7:00. Beste lan bat, Altsasu, Elorrion ostiralean 8:00 eta larunbat eta igandean Donostiako Gaztezen antzokian atxaldeko 7:00. Eta gaur bertako protagonista batekin hitz egiteko aukera izango dugu, beraz denak hemen geldi eta adi. Erik eta Win, begira, honi buruz ere luz eta zabal aritu ginen. Bai. Ostiralean Larrauleko elizan 8:00 eta igandean berriz Gabiriako elizan 6:00. Eta dantza ikuskizun pare bat ostiralerako 3 hitzetan, 3 pieza hauek emakumeek eginak dira, haut, emakumeak eta leiozikin zeru garbi. Zornotza aretoan 3 pieza hauek ikusteko aukera izango duzue, atxaleko 8:00. Eta beste dantza ikuskizun bat, Akosta Dantza konpainiarena, Satori, Passage Sudan, La Nuit, Txu eta 12. Uste dut egun bakoitzean 2 egingo dituztela, lan ezberdin dira, Arriaga Antzokian Bilbon 26an ostirala 7:30 eta larun batean berriz 7:00 dantza garaikidea. Eta, mezua pilatu zaizkigu esango, Juri? Nik gomendioa daukat Erik eta Win ikustera joaten direnentzat, Larrauleko elizan sekulako hotza egiten du. Beraz, joan zaitezte, ze oso interesgarria da ikuskizuna, baino, ondo berokia ondo lotu, goraino, eta ondo fularrak, eta eskularruk, eta bazpare. Kuriosoa da, nik ere Erik eta Wini buruz hitz egin behar nuen. Bai, nik ere. Bi herri zauden hemen, nik besteari buruzuk esan duzu, ea asko gustatzen zaizula izena. Bai. Nei, Gabiria gustatzen zait asko herria. Izan ditut goizalde asko Gabirian, eta Lainoa baiaran sartuta dagoenean, Goierri inguruko, bertan, Aralar eta hainbat mendi ikus daitezke, eta han egun sentia gauza zoragarria da. Eta, egun sentia. Lanean harrapatu egun sentia. Bai, lanean. Oixe, lanean. Begira, herrien izenez ari garela, niri oso berexia iten zait beti urrengo izena. Igorreko Lasarte aretoa. Igorren, baina Lasarte. Beti nastu iten naiz. Iker Gurutxaga lankideak idatzi digu esanez, ea di buruz ari ginela, bertakoen izkeran ea ixe da. Ja, egia da. Claro. Ez que, ikusten zezaragarria da. Baina ostiralare atzean utzi barko dugu, eta asteburuan murgildu ze larun batean, bidaiatzeko aukerak baditugu, Ameriketara esaterako. Bai, gainera joan den astean ere hemen izan ginen bere protagonistarekin, Miren Arrietarekin, esan bezala Igorreko Lasarte aretoan egongo dira, atxaldeko 8:00. Joan den astean, zuhaitzak landatzen zituen gizona Donostian egontzen literaktumen barnean ikusgai, eta Arrasateko Amaia Antzokian izango da larun batean atxaldeko 5:00. Begira, gaurko egunarekin ere oso aproposa, Mitxu, Ainoa Aierbe eta Tesa Andonegik sortu zuten lan hau eta Berangoko Antzokian larun batean 7:00. Baina dantza ikuskizun asko ere badaude larun baterako. Bat dantzaz konpainiarena, Amurrioko Antzokian 8:00. Eta honek hitz egiten duena da pixka bat zenbakiaren garrantziaz, ez? Bat horrek hasiera guztiaren hasierara garamatza edo lehenengo fase horretara. Gorpuztu, Eba Guerreroren lana da eta Zigoitiko Gizarte Kultur Zentroan atxaldeko 7:00 ikusgai egongo da. Zuzeneko musika dauka, oso musika ederra dauka ikuskizun honek eta oreka bilatuko du gure dantzari protagonistak. Emakumeak lehen aipatu dugu ostiralean izango direla 3 hitzetanen barnean Zornotzan, baina larun batean ere Astigarragako Herribera Kulturgunean ikuskizun hau bakarrik ikusgai izango da eta 2 emakume egongo dira Oholtzan, 2 emakume Ausart. Dantza gehiago, dantza asko dago. Fetopia, Irungo liburutegian goizeko 12:00 eta Agustina Martizek sortutako bakarlana da. Gorputzaren esplorazioan. Zuiana zertzara, gautiarra eta goizetan berandu jiki zalea, ez zizu pegatzen. Ez bereziki. Nik goizeko 12:00 esaten dudanean, zen eretzot 12:00 oraindik goiza da, jendeak esaten, ibizia izi, zorotan jiki eiz goizeko 12:00 esateko. Zega, 12:00 eguerdia, Euskaldun zaharrentzat eta nekazalgiroan, bazkaltzeko ordua. Bai, nik goizeko esaten dut oraindik, ez? Ja, eta goizeko 12:00, harritu nahu ze, imaginatzen dut Oiana Donostian goizeko 8:30 larun batean, dagoenekoan itxasertzetik pasioan.
Behatziak. Gustatu litzaidak, baina azken aldin oso egun gutxi ditudan ez libre, oso gustora hartzen dut larun bat goiz hori edo igande goiz hori ogean irakurtzen egoteko. Bestela tarte gutxi izate jut, eta... Ondo dago. Bai, eguerdieko amabiak ondo iruditzen mazaizu eguerdiko esango. Goizak ere, bai, graziari, nik elax esaten dudan. Bai, askotan mezu bat bidaltzean egun hon edo eguerdio nor zalantza izaten dut. Goiza zazpitan hasten da, nahiz eta besteak lo izaten garen. Bai, batzuk esna izaten gara. Edo ez. Beste dantza ikuskizun, larun baterako, bestela ez du amaituko. I después, Belen Maia eta Fernando Lópezen ikuskizuna, txaleko zazpietan Bilboko La Fundizionen. Igandean ere ordu berean egongo dira, eta hitzaldi dantzatu bada, ordun denetarik egongo da. Formatu ezberdinak eta disiplina ezberdinak astuko dituzte, eta hortxe beste proposamen bat. Eta iganderako batzuk aipatu ditugunez, egun ezberdinetan daudela, iganderako 3 antzerki proposamen. Atzerrian Lurra Garratz, Berriozarren ikusgai izango da, futbolistok, Zuhaitz Gurrutxagarekin Galdakaoko Torrezabal kulturetxean, 7:00, eta Adela eta Martirio Bernarda Albaren etxean. Aretxabaletako Zaraia Aretoan 7:00. Lorcaren liburua oinarri hartzen da, baina eguneratua dago, eta ordun dauka bere garaiko drama puntu hori, baina aldi berean oraingo erreferenteekin ere nahastu egiten dute. Humorea dauka, drama eta musikal puntua, eta beraie diotenez musikal grotesko eta poetikoa da. Oiuri, non jaio zen, García Lorca? Granadan. Eta hil? Ibidem. Hau txiste internoa da. Egunen batean azalduko dizu. Bagoaz aurrera gure gaurko kafe hutsaren protagonista ezagutzera. Goiuri ez dulean hiltzen ez bazaigu bintzat. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak. Bigarren kafea. Egoitz Sánchez Gorostidi, Donostia, aktorea. Txikitatik izan du aktore izateko grin eta gogoa. Lugaritzen, astelenetan izaten zituzten antzerki eskolak, eta Luberritik kuadrillan korrika joaten ziren bertara. Armairutik bertako arropa ezberdin hartu, eta komunean mozorratuta pres zeuden saio hasteko. Hasteko egun gustukoena zen askorentzat. Akaso irakaslearentzat deabrutxo hauek izan da, ez hainbeste. Ondoren Egoitzek profesionalizatzeko aukera izan zuen. Bere lagunak estra lanetan geratu ziren, baina gustora beraiek ere. Telebistan, Goenkale telesailean hasi zen lanean, eta bertan Anartz izan zen 2002 eta 2004 urte bitartean. Euskal Herriko Unibertsitatean ikusentzunezko komunikazioa ikasten ari zela, Zurruel Antzerki Eskolan ere aritzeaz gain, 2006 urtean, taen hasi zituen bere aktore ikasketak, eta ondoren, Madrilera joan zen Resaden interpretazioa ikastera. Bere burua etengabe landu duen aktorea da, arlo ezberdinetako hainbat ikastaro egin baititu beti. Kantua, klakea, bertsoa, dantza garaikidea, esgrima interpretazioa, mugimendua, bakarrizketak. Azken urteetan Euskal Herri eta Madril artean aritu da lan ezberdinetan, bai antzerki, telebista edota zineman ere. Telesai askotan aritu da. Hospital Central, Martín, Mi querido Klikowski, Los hombres de Paco, Que vida más triste, El asesinato de Carrero Blanco, Amarres para siempre, La línea invisible, Etxekoak. Zineman, Gernika bajo las bombas pelikulaan ikusi ahal izan genuen, eta antzerkian, konpainia ezberdinekin aritu da. Eta zenbaitekin lan bat baino gehiago ere egin ditu. Centro Nacional de Teatro Klasikorekin adibidez, El alcalde de Zalamea, El perro del hortelano, El burlador de Sevilla edota El príncipe constante. Los de Dae edo Txebi Muradaiekin berriz, Infierno, Más muerta que viva edota Juana.
Maria Goirizelaiaren zuzendaritzapean ere, bi lanetan aritu da. Arriorriar eta Altsasun. Altsasu Euskal Herrian zehar bidaiatzen ari da, baina asteburu honetan etxean arituko da goitz. Donostian izango baitira larunbat eta igandean, lehen esan bezala Gaztezenan. Eta gurera etortzeko aprobetxatu dugu. Ongi etorri bigarren kafeko kafe utxera, Egoitz Sánchez Gorostidi. Eskerrik asko, arratsaldeon. Arratsaldeon. Lehenengo galdera nik egingo dut Egoitz, gero oianak baten bat duzten badigu, goiurite biok sartzen gara pixkat, baina berari uzten digu oinarrian. Eta lehenengo galdera nahiko inozoa da, baina saio honek bigarren kafe izena du, tarteak kafe hutsa, arte eszenikoen artistak protagonista zaituzten tarte honek, eta galdera honakoa da. Kafezalea zaren, bai, ala ez? Oso kafezalea naiz. Oiana. Ja, aztu iten zei galdetzea, gombidatu. Nik hau Egoitzi azaldu egin behar diot. Saio honek bigarren kafe izena du, eta batzuk oso gara kafezaleak, ni esaterako. Ostegunetan, tokatzen zaizkit bi bidelagun, bat ere kafezaleak ez direnak. Eta orduan arte eszenikoetako protagonistak zareten horiek egiten duzena da pixka balantza horrekatu. Eta estadistikak egiten ditugu. Egon zen garai bat, nun bazirudien arte eszenikoak bere errealitate historikotik desitxuratzen ari zirela, eta ez zinetela inor kafezaleak, baina denborak erakutsi du egoera zirkunstantziala izan zela, eta bai, dantzari, aktoreak eta bestelakoak kafezaleak bazaretela. Eta onartu besterik etzeko geratzen. Ja, baina kostatzen hartziago onartzia, ez da? Bai. Batez ere, esan zenuelako, hasiko zinela, kafezaleak ez direnak gonbidatzen. Bakizu ez da nizun galdetu. Baina niri kafe izugarri gustatzen zait, eta oso sibarita naiz kafe. Ez du kafe bat? Sibarita esan du? Orain txartu dut. Nolako gustatzen zaizu, sibarita esan duzu? Goizea, sibarita naiz horratik oso kafe berezia erosten dut. Ez dut supermerkatuko edozein kafe erosten. Nere dirua gastatzen ditut kafean, Begira. Horratik nahi sibarita. Baina goizean goiz utxa hartzen dut, eta gero, bazkalduta gero, esne pixka batekin. Probatu ezu kopiluguaken kafea? Nun da hori? Hori da animalia bat. Tximuantzeko animaliak... Bai, benetan? Tximinoa bezalakoak dira, eta behaiek iten dute kafealeak irentxe egiten dituzte, baina osorik irenzten dituzte. Orduan ez dituzte txikitzen, eta beraien esteetan ez dira ez desegiten, ez urtzen, eta orduan gero, bota egiten dituzte, eta prozesu horrek sekulako zaporea, intentsitatea ematen omen dio kafeari, eta orduan gero kafeale horiek saldu egiten dituzte, eta omen da munduko kaferi kalitate honena. Arabera oso erakargarria ez da. Uste dut... Ezeitako kafea uste nahiago da. Kafe alea normalean egiten da, zerbait lehortzen utzi eta gero garbitu egiten da, hortik lavado deritzon abizen hori edukitzen du askotan. Eta kasu honetan uste dut digestioan bertan egiten dela fritua bera desegiten joan, baina barruko alea bere hortan mantendu. Nik probatu dut Egoitz, eta... Izugarria? Batez. Eta tximinoa esan dugu baino, da gehiago arratoian antzeko animali batean. Uste dut marketinga pixka bat apaintzeko egiten dutela. Argazki bat jarriko diet entzulei, streamingetik jarraitzen ari direnentzat, ikus dezaten ze animalia itxusia den. Hortxe duzu. Ez da nitxusia, itxusia da. Egoitzak ezin ikusi, gero erakutsiko digu. Gero erakutsiko. Nik axeri puntua hartzen diot. Ez, baina txikitsua da, baina, Goiuri, gauzat esango izut. Itxura hortako txakur bat pasatzen da hemen, gure irratiaren paretik, eta zuk ingo zuke, bollito! Ingo zenuke? Bai. Nik uste baiotz. Bale, Bueno, listo, estadistika konpundu duzu, eta jarraituko dugu entrevistari. Eta egunen batean probatzen balin badezu kopilua kafea, goatu gutaz. Bialdu audiotxo bat, aizue, bigarren kafeko lagunok probatu dut, eta hau edo beste. Era bat txarra, alegia, kaka usai zaporerik ez dauka. Baina, nun erosi ez dakizu kafe? Hori lagun batek ekarri zuen, nungoa dau, bidei batetik. Sri Lankakoa uste. Sri Lankakoa, ez dakit, lagun batek ekarri zuen bidei batetik, Sri Lankan egongo zan, ez dakit. Kutixi dendetan saltzen da. Hau ekarri egin zuten, eta egin genuen olako lagun kedadatxo bat kafe ura daztatzeko. Bueno, ondo, baina besteik gabe.
Eta egoitz gehioa ez dugu gonbidatu kafea. Ja, soilik kafea zitzeiteko. Beraz, agian igual. Benetan, oen txartu dut, eskertzi zuen. Bueno, bani hasiko naiz ordunez, galderekin. Bai, nik aipatu dut asteburuan Donostian izango zaretela Altsasurekin, eta pixka bat lan horren inguruan arituko gara, baina beste gauza batzei buruz ere. Uste dut Maria lan hau, bere bunduan edo sartzen hasi zela, telesaia egin aurretik, eta ebar. Ez dakit telesaia egin da, gero, gizartean iritziak egon ziren, eta bar, ez dakit horre guztiak zuei ere presio gehiago jarri ote zizuen, orain lan hori nola izango den, baina ni nahi dut pixka bat kontatzea nolakoa izan den prozesua, nola egin duzuen lan? Begira, ziginen ensaio etapa bizatitan egin dugu. Lehenengo hilabete terdi ekaina eta uztaileko lehenengo 15aldian, eta gero bigarren partea urria hasieratik estrenatu arte. Orduan, egia zen ensaio prozesua, intensua izan da. Ez dakit antzerki prozesuren bat. Ez ote den. Ez ote den. Denak izaten dira, baina, lau aktore ginen, pertsonaia asko egiten ditugu, erropa eta karakterizazio aldaketa oso azkarrak daude, eta gauza guztiak koordinatzea pixkat zaila izan da. Ez hainbeste interpretazio aldetik, baizik eta teknikoki aldaketako oso azkar egin behar zirelako. Baina prozesua polita izan da. Eta erabatean, lasaia esan behar nun, lasaia tensiori gabe lan egiten duelako Mariak, eta hori ez da beti gertatzen. Zuzendariekin. Askotan beraien segurtasun faltak aktore hongan bolkatzen dira, ez, eta Mariak ez du sekula hori egiten. Asko konfiatzen du aktore hongan, beti. Gugarelako gertatzen ari denaren behikuloa, ez? Eta asko fiatzen da aktoreetaz. Orduan, aktoreekin montatzen ditu eszena guztiak. Adibidez, gidoia dena itxia zegoen, edo aktorek izan duzue aukera zuek ere ekarpenak egitekoa, edo... Testua itxia zegoen Mariak. Gero gauza asko moztu egin ditu, oso luze geratzen zitzaizkiolako, eta gero esaldi zehatz batzuk moldatzen joan geha. Igual naturalago geratzen zirelako, baina testua desente itxia zeukan, berak. Aipatu duzu pertsonaia ezberdinak egiten dituzuela, 4 aktore zaudetela. Nik duela gutxi zuen antzeslana ikusi zuen pertsona batekin hitz egin dut, eta aipatu zidan, berari asko gustatu zitzaiola, eta zeukala ez, hainbeste pertsonaia egotean esan zuela momenturen batean. Ai ama, kontu ze, hainbeste aldaketa, hainbeste pertsonaia, akaso batean, zerbait olain dezak, eta esan zidan, ez, denak daude oso ondo. Bai, eta zuk esan duzu interpretazio aldetik baino teknikoki aldaketa horiek izan zirela, baina interpretazio aldetik ere, hainbeste aldaketa, pertsonaiak lantzeko, bakoitza lantzeko aukera izan duzu hor, batetik besterakoan edo akaso batzuetan, ez dago ere pertsonaia bakoitzari bere garrantzia emateko tarte hori edo. Bai, lantzeko denbora eduki dugu, baina Mariak askatasuna ondia ematen dizu lan egiteko. Ez da egun bat aukeratzen pertsonaiak lantzeko. Egiten zoaz, eta gauzak, eta berak esate dizu, pixka gehiago, pixkat, igual, antzagilegi dauka beste honekin. Baina, era oso lasai batean. Ordu juten probatzen zoaz, gauzak fijatzen zoaz, eta araxe egin genuen. Baina, karakterizazio aldaketak bai izan ziala. Eske, batez ere neskek aldaketa pila bat dauzkate, eta ez ziren iristen. Eske, eszenara beti berandu iristen ziren, eta estresa, sortu behar duen horrek. Eta erropak eta hileak pixkat desastre bat egin da, orduan. Imaginatu, gaina beraiek autoridade handiko pertsonaiak egiten dituzte, dia epaia eta abokatua eta fiskala. Orduan, karo, de repente, eszenazte ginen, eta zazkaten hile batzuk, eta nik zaten nien, eske, ora ez da, eske, kasinez barritasuna galtzen du, bai. Baina, azkenean, antzerkian dena bezala koreografia bat da, eta egin, eta gauzak sistematizatzen dituzunean atera egiten dira. Eta oantxe,
Oain denbora sobertze zaie. Orain ja, ordu berdina, pero espresna honi ja, egin dezaket abokatuarena. Eta hori oso polita da, aldaketak azkar egiten dianean, magikoa da hori antzerkian, ez? Begira, Mariak lan honen inguruan elkarrizketaren batean esan zuen, antzerkiak galderak egin behar dizkigula. Gu astindu eta axola gabe ez utzi. Ados zaude honekin, lan honek hori egiten du? Ados nago guztiz horrekin. Antzerkiak galderak egiten ez dizkigunean taula gainean iritziak entzuten dituzunean eta zuri ikusle bezala pentsatzen ez dizutenean niri hitzait gustatzen horrelako antzerkia, horrelako antzerkin panfletarioa edo unidirekzionala, niri gustatzen zaik gauzak planteatzea esenatukian eta nei ikusle kritiko eta heldu bat bezala tratatzea. Eta nik usteet altxasuko hori egiten dula, ez dakit, ni barruan nago, baina funtzioa amaitzen denean publikoan ikusten dituan aurpegiengatik nik usteet antzerki honek jende astintzen dula, eta gauza asko mugitzen dizkiola barnean. Nik larun batean konprobatuko dut. Irrikada nago, egia esan gogo handia daukat ikustera joateko, eta ziur, bai, egingo duela. Ez dakit, badakizu antzerkira beti onena espektatiba gabetutea dela. Ze bestela... Bai, batzuetan, ez? Asko espero duguna alderantziz. Bai. Ui, berriz ez dula. Bai, goiuri galdera egin martzun, baina ez dula... Ez dula? Ez dula galdera egin. Ez dula. Barkatu gintzuek. Bueno, nik ingo, ez, gai asko lantzen dituzue lan honetan, zuk esan da bezala, ez, bueno, antzerkiak zerbait sortzea eta zerbait unidirekzionala ez dena, ez, sortzea. Hemen badago errekontziliazioa, badago zaurien sendatzetik, barkamenetik, justizia erdigunean jartzetik. Esan daiteke, lehun dastatzeko moduko antzerki eta tematika ere badela, ez, egoitz? Lehun dastatzeko? Barkatu, motel dastatzeko, bai, lehun ez da inondik atera dudan. Motel dastatzeko? Ba, ez pentsa, justo antzerkia, justo obra honek kriston erritmoa dauka, eta erritmo hori eduki behar duzu, bestela oso astuna izango litzateke. Azkenean, Mariaren funtzioa epaiaren sumarioan oinarritua dago, orduan, claro, imaginatu, epaiketako estena horiek oso astunak izan daitezke. Horrela, enbruto jartzen badituzu esena gainean, orduan Mariak esaten zigun, venga, rapidito. Tokietatik, pasa behartzea tokietatik, baina funtzioak erritmo dexente harina dauka. Eta gero bestalde batetik, bai, antzerkiak kombinatzen ditu fikziozko estenak, eta fikziozko estena horietan dago karga dramatiko edo emozionala handiena. Orduan, berak idatzi zituen, presoen, gurasoen monologo batzuk, guardia zibilen, guardia zibiletako baten eta bere neskaren arteko dialogo batzuk nola ezagutu ziren, horrelako pertsonaia bakoitzaren intimitatean sartzen da pixka bat, monologo batzuen bitartez. Orain altxasu pixka talde batera utziko dugunik beste galderatxe batzuk ere egin nahi dizkizu dalako. Zure lagunetako batek, orain dela gutxi esantzun, zu askotan ikusi zaituela antzokietan, edo oholtza gainean, baina askotan bersoan lan egiten, eta agian altxasu izango zela beretza lehen aldia ikusten zintuna prosan. Eta, zuk, Zentro Nazional Dramatikorik klasikoarekin egin dituzu lan asko, nik ere ikusi zaitut horietako batzuetan, nola lantzen dituzue horrelako lanak? Joan den astean nik dantza eta bersoa nahasten zituen ikuskizun bat ikusi nuen, eta adibidez oso zaila egin zitzaidan jarraitzea, eta uste dut kriston lana egiten zutela beraiek, oso onak ziren bai aktore aldetik eta bai mugimendu aldetik, baina zuk, ze esperientzia nola egin duzu lan hori guztia? A ber, eske Kompainia Nazional de Teatro Klasikoan berso asesore bat daukazu, beti, lan guztietarako, porque bestela eski imposiblea da. Askotan gaina, zuzendari batzuek badakite
bersoari buruz, baina beste batzuk eszena zuzendariak dira. Orduan, asesore bat behar dezu beti, testua klarifikatzeko. Ze ez da hainbeste nola esaten dezun. Asuntoa da, ulertu egin behar dela testuak dioena. Ze, bersoaren zailtasuna da sintaxia klarifikatzea. Osea, nun dago sujetoa, nun dago berboa, zein da hau, eta hori zuk, osea, hitzarekin egin behar dezu, eta gorputzarekin egin behar dezu, ze bestela, entzuten da sonikete berdinarekin, eta azkenean ez da, venga, bete por ahí. Bai, eta eskonektatu indizatzu. Eta, baina, nola egiten degunan, eske asesore bat daukazu, esaten, no, otra vez, no, vuelve, no está claro, dale. Eta horrela. Osea, a base de prueba y error. Alaxe da. Bai. Hombre, ja, hainbat obra egin dituzunean, badakizkizu trukito batzuk, baina, ez pentsa, Nahiko zerotik abiatzen da aktorea. Osea, beti uste duzu klarifikatzen nahi zehala, ba ez. Eta gero esaten dizu asesoreak, hau hola ingo bat zenu, eta egiten dezu, eta ostras, ba egia da. Eta zuk ere hobetu ulertzen dezu, eta zuk hobetu ulertzen dezunean, ikusleak hobetu ulertuko du beti. Bai, hori egia da. Bai. Galdera badokago zuretzat, baina ez dizugu guk egingo. Astero aurreko asteko gonbidatuak uzten du. Aste hontakoarentzat galdera bat, alegia, datorren astean, datorren arizuk egingo diozu galdera, oianak astean zehar galdetuko dizu, esango dizu, hau edo beste dator, eta harentzat galdera, ez da galdera itxua, ez da galdera edon hori egiteko modukoa. Joan den asteko gonbidatuak zuretzat egin du. Kaixo, Arratsaldeon. Miren Arrita naiz, eta eskatuit hirukote honek galderatxo bat prestatzeko zuretzako. Eta nire galdera da, ea gogoratzen dizun zehazki ze momentutan erabaki zenun aktore izatea. Eta gero sartukoet galdera bonus bat, dela ea zer den gure lanaz gehien disfrutatzen dezuna. Muxu handi bat, agur. Muxu bat berarentzat ere. Muxua bueltan bialuko diogu, baina bi galdera orduan. Noiz erabaki zenuen, eta zer den aktore izateaz gehien maite duzun, ez da? Izan da, bukarakoa. Bai, hori da. Lehenengo galderan erantzuna badakit, bigarna, petxatu beharko nuke. Lehenengo galdera badakit, begira, nire kuadriakoak ni baino lehenago apuntatu zian antzerki tailerrean lugaritzen. Ez dakit zergatik gertatu zen horrela, nik urteotan jaunartzea egin behar nula. Bueno, ez dakit, eske, enaiz gogoratzen oso ondo, baina gogoratzen naiz beraien azkeneko jaialdia, kurtsobukarako jaialdia ikustera joan nintzela, eta El Mercader de Venecia egin zuten. Binixako saeroslea, esaetzait sekula aztuko. Badakit lugaritzeko ze goiko aldean nengoen eserita, eta obra hori ikusi nunean esan nuen, wow, nik hori egin edet. Zenbat urte zenituen? Nik uste 9 urte. Jaunartzea esan duzu, bai? 8 behatzikin jaunartzea ez. Nik uste orduan... Gauzat esango izuet, gauza bat ari da galtzen belaunaldi berri... Gauzat ari dira galtzen belaunaldi berriak. Guk badugu gure bizitzan, nahi edo ez, jaunartzearen erreferentzia temporala. Eta gaur egun, uste askok ez du dela izango. Hortuan, jaunartzea eginda edo egin gabe, horrek markatzen du pixkat. Eta horrela goitzek badaki, 8-9 urteko inguru horretan zebilela autu hori egin zenuen. Bai, egia da. Eta hurren urtean izen eman zenuen orduan. Bai, noski, bai. Eta kuadriako jarraitu zuten? Bai, gero behi egutzi zuten, baina bai jarraitu zuten. Zuk obra hori ikusi zenuen, baina hurren urtean hori egiteko ekeri izan zenuen edo beste bat? Obra hori ez, beste bat. Beste bat, egin duzu inoiz? El Mercader de Venecia, sekula ez. Buah. Egiten dudanean, kurioso izango. Hori izango da... Izango da, zirkuloa izteko. Bai, beraz, itxen pixat, ez dela igual, gaztetasunean etorriko zaizu zikloa iztearen sentsazioa eta krisi existentziala, utzi luzerako. Bai, arrazio gazte. As if you just woke up and you said this is the first day of my... Bigarren galdera bat utzi du Mirenek. Egia da. Zer da aktore izateaz gehien gustatzen zaizuna? Ostia, ez dakit sekula nire buruari galdera hori egin diodan. Usted gehiago galdetu diodala nire buruari zerren gutxien gustatzen zaizuna. Zer da gutxien gustatzen zaizuna? Hoxe. Gutxien gustatzen zaidana da besteen iritzien esklabu izatea. Asko eragiten dizutelako. Bai.
Eta, aktoriontzat hori da, hori kriston borroka da, iritziei atxikimendu gehiagirik ez egitea. Eta, batzuei kasu egitea eta beste ez, eta iritziak iritzi direla, onartzea. Bai honak eta bai txarrak ez, askotan nik uste iritzi honek askotan etxarra baino min gehiago ematen dizutela, ze iritzi oso onak diren iritziek espektatibak sortzen dizkizute, eta azkenean, era batera edo bestera, zure egoa oso ondo kolokatua ez badaukazu, egoa alimentatzen dute, eta egoa gehiago nahi du, iritzi hon gehiago nahi ditu. Eta gero, eta txarrak ere, berdin. Iritziak desastre badia. Orduan, onartu baituzu eskerrak eman, baina oso serio ez hartu. Bueno, eta orduan alde onari helduko diogu, zerrak gehien nahi duzuna, demora pixkat eman dizugu. Ez pentsatzeko, baina igual buruan zerbait kolokatze ote zen ikusteko, bere tokia hartzen ote zuen. Nik uste gehien gustatzen zaidana dela aktore izatea erabaki nuenean, nik uste, resaden sartu nintzenean batez ere konturatu nintzen aktore izateko nire buruarekiko autokonozimendu handia behar nuela. Eta ni neu asko landu behar nintzela pertsona bezala aktore izateko. Ezin nuela edozein modutara egin, baizik eta terapia bitartez, meditazio bitartez, eta bakoitzak bere teknikak izango ditu, baina nire buruarekin honestua izan behar nuela, eta nire burua ezagutu behar nuela. Eta nik uste alde hortatik, nik uste positiboena hori dela. Ze nire bizitza pertsonalean era zuzen batean eragiten didalako, ez? Bai, begira, nik uste alde honena hori dela. Bai, erabakieto dentxe. Voy a hacer una confesión. Estoy un poco asustada. No sé a dónde me llevará esta libertad mía. No es arbitraria ni libertina, pero ando suelta. Entzuten ari ginen ahotsa Aitana Sánchez Gijonena da. Juana lanean elkarrekin lan egin duzue, Txebi Muradaien zuzendaritzapean. Nolakoa izan da? Lan hori hor dantza ere egiten duzu, esan dut ikastaro asko egin dituzula, dantza ere bada zure doai bat? Bai. Ez daki doaia dan, asko gustatzen zait egitea. Gustatzen zaizu, bai. Bai, asko disfrutatzen dut egia esan. Hori ordezkapen bat izan zen, orduan 15 egunetan montatu genuen, atoa letxe. Egunero 10 ordu ensaiatzen, gauero voltarenen pastilla hartu zurrengo egunean ensaiatzen jarraitu balitzateko, porque gorputza xisko egina geneukan, baina oso ondo, oso gustora ginen, ekipoa oso jatorra zen, beste dantzariekin oso ondo moldatzen nintzen, Aitana zoragarria da, oso polita izan zen. Eta gero gainea, espektakulua gustatzen zidan oso ondo pasatzen nuen, abesti bat neukan, monologo bat neukan, dantzak oso politazian, riesgoa zeukan, porque eszenografia zan de traka, modulu batzuk erortzen zian, eta oso, ez zan erresakaz egin zenezaken antzerki obra bat. Oso, kriston alerta eduki behartzen nuen atope. Baina oso polita zan egitea, eta oso ondo pasatzen nuen. Eta gaina, konfinamendu garaian mundu guztia bere etxetan zegoenean, gu jiraz geunden Espainia guztitik zehar, orduan imaginatu eske gozada bat zan. Oso indartsua zen emanaldi hori, ez? Potentea horatzen dendik. Bai. Eta argiztapenak ere sekulako indarra zeukan, eta bai. Bai, asko disfrutatzen nuen. Itxia dagoeneko bira, bai. Ez dago aukerari gehiago ikusteko. Ez, Valentzia mukatu genuen ekainan, gero gaina Aitana beste proiektu bat zeukan, ni gero El Príncipe Constanterekin hasten nintzen, imposiblea zen. Baina penarekin mukatu genuen egia esan, oso ondo pasatzen genuen. Esan du jana,
ez dela ajearekin, biharamunarekin, resakarekin egiteko moduko antzerki obra. Altsasu ere ez, Baina galdera da, badira, ondorioz, ajearekin, aje kontrolatu batekin, pentsatzen du, neurri batean, egin daitezken antzerki obrak, eta erantzuna horretik, esango dizut lasai egoteko, gaur, errepasatu dugun agenda hortatik, badagoela, aktore bat, ezaguna gainera, duela gutxi, horrelako lan batean, gerora topatu, eta esan zidan, atzu parranda, eta ondo etorri zait. Beraz, erantzuna baiezkoa balin bada, lasai egon, ez zara bakarra, badaude, ajearekin egin daitezken antzerki horrek. Erantzuna baiezkoa da, noski. Askotan egin izan ditut antzerkiak ajearekin. Begira, farmazian sartzen dituzte beroka izeneko guaranazko pastilla eferbestentza batzuk, eta loko bat hartzen duzu, eta ezakizu kristuen konzentrazioa ematen dizu, eta super ondo iten duzu antzerkia. Beroka? Beroka. Ez ziozu hori izango juriri, gero. Fitxerora! Ez zoragarria dira, Eta gero gaina, bakizu gertatzen ajearekin, kontaktu emozional potenteagoa daukazula. Zaude como más blandito. Ez za urduri jartzen, tensioa lasaitzen dizu ajeak. Ui, ama nik negarpia bat egiten dut aja daukadanean. Horreti, bai ba. Baina ez dakit ona... Bai, labilidade edo ez dakit euskeraz esaten, baina bai, emozioa. Juana bezalako horra batentzat hain fizikoa izan da. Eta han justo... reflejo handiak izan behartzen ditun. Eszenografia horrek. Bai. Ze oso gauza arriskatuak egiten genitun, baina Kompainia Nazional de Teatro Klasikon, ez beti, baina noiz bai. Eroiarre konfirmatu labilitate ondo dagoela. Ondo dagoela. Baina horren ari esan behar, askotan hau hitz egin dudala beste musikari batzuekin eta mozkorraldia konposatzeko ez dela bat ere ona, baina ajealdia oso dela ona konposatzeko. Begira. Eta nik erala sentitu izan du, baina jende gehiagorekin hau jende gehiagori hau entzun diot, bai, eta badu ajeak zerbait. Baina musika mota desberdina egiten dute hori esan dizutenek, edo denek antzekoa? Esan nahi duzu, ea denok kantautore autolitikoen taldean koka gaitzak ez zuen? Bai, galtzaien taldean. Akaso bai. Garaiek historia kontatzen dute, eta galtzaileok abestu egiten dute. Aipatu duzu beroka da, ajearen ondorengo pastillatxoarena, kontzentratzeko esan duzu, eta ni galdetu nahi nizun, Mireni ere aurrekoan galdetu genion, nik gaina Mirenekin lan egin dut orduan banekien erantzuna, baina zure ez dakit, zu baduzu oholtzara sartu aurretik, ohituraren bat, errituren bat, emanaldiaren aurretik, edo kontzentratzeko, ze? A ber, oholtzara sartu bainoren beti gauza bat egiten dut. Begiak izan ditut eta munduari eskerrak ematen dizkiot horregoteagatik. Hori beti egiten dut. Eta geho konzentratzeko... A ber, oholtzara... Ez... A ber, adibidez altxasun, ia beti testu pila bat errepasatzen dut, eske testu asko daukagu. Eta noiz edukidet kagadaren bat, eta nire buruarekin pixkat... tiranoa naiz eta orduan gero zigortzen hartzen naiz, orduan saiatzen naiz testuari zintzo izaten. Baina, bai, hori izango nuke, hori da nire mantra partikularra, behiak itxi, hori beti egin behar dut, Hori ez badet egiten, gero, nik ez dakit egunen batean ez dudan egin, ez beti egiten dut. Eta hori egiten duzu, kuriosidadez, kamerinoan, edo justu sartu aurreko momentutxoan? Justu sartu aurreko momentutxoan. Bai. Oialen atzean ikusi dut egoitzor, begiak itxo. Bai, irudikatu egin dut. Bueno, aipatu dut Euskal Herria eta Madrila artean zabiltzala lanean, azken aldi honetan batez ere, baina zure lekua Madrilen duzu oraingoz. Asmoa ere hori duzu, aurrerantzean ere horrela aritzea, lan aldetik nola ikusten duzu akaso hemengo egoera? Jo, ez dakit zer esan. Oraingoz behintzat oso bozinagoan. Bikotean daukat, etxe polita daukatan, nire hango lagun kuadria asko gustatzen zait, hemengoa baita, baina duela 12 urte jo nintzen,
eta bertan, ez dakit, bertan oso gustora nago, egia esan. Ona bultatu beharko banu, ez dakit. Egia esan gehiago ikusten den ere buruan. Ona etortzea gustatzen zaite, gustora nago. Baina beti area bueltatzeko idea eduki beharko nuke. Baina azkenean etorkizuna hain da inciertoa, ez dakit. Ikusiko da. Ikusiko da, bai. 12 urte esan duzu duela, 12 urte joan zinen, Bai, duela 12 urte. Bau. Zeo, jana zeiza pentsatzen duela 12 urte zertan ari zinen? Ez, niko goratzen dut egoitzekin elkarrizketa bat izan nuela, bera resadeko proba egin aurretik, eta goratzen dut esan zidalo, jana zergatik etzatozu, eta zuk egiten duzu resaden, baina zuk interpretazioan testual egin zenuen, eta niri esan zenidan zergatik ez nuen gorputzaren arlotik egiten resaden proba. Baina, eta gogoratzen dut kontxati bueltan indoala txirrindan gau batean, egoitzekin izketaldi bat. Begira, berak ez du. Bai, karoniretzat. Baina, egoitzek pausua eman zuen, eta nik ez. Eta ez nekien 12 urte izan zirela. Bai, eta horretik esan dut, 12 urte, Bueno, Inigo, eskerrak ez esan zuen, Bestela gian Madrien bizitzen egongo litzateke orain. Eta... Duela 12 urte. Bai, gogoratzen dut. Niko ian esango nuke orduan txe ezagutu nuela. Eta, bai, ze... Hala da, Evolutionen Lofetik 13 urte pasa dira, 13 urte. Bai. Ez dakit, orduan izan zen elkarrizketa bai, bueno, resadera juna aurretik. Eta elkarrizketa nun izan zen, ba? Telefonoz. Uste dut. Ba, aurretik ere hitz eginak egongo ginen, edo... Baina... Zuk egin zeinan eri elkarrizketa? Ez, elkarrizketa bat gure artean, besterik gabe, besterik gabe. Bai. Bai, bere kazetari fazetak bera ondo. Ez, bueno. Bai. Jo, ba, euskalo, ez dakit. Eta askotan pentsatu dut, jo, joan izan banintz? Zer, gertatuko zan? Hori bai, orain etzan gurekin hemen egongo. Nik uste ordurako jana ezagutzen nuela, baina gutxiago ikusiko genuke elkar. Eta bigarren kafean akasoetzen egongo, zegoengo zan Madrilen edo, ez dakit. Edo Auskalon, non? Barkatu, pixka bat deskonektatuet, ze aiginan streaming bitartez goitzen bideo buka ikusten, eta ikusi dut Los Hombres de Pacoko estena bat. Zerrazte, ez da? Oso zarra da. Ai, ama! Los Hombres de Paco! Bai. Vintage. Pentsa, nik Los Hombres de Paco inoiz ikusi nuen, eta enintzen gogoratzen, bideo buka ikusterakoan, izan da, ostra, egia. Gero, egia da, bideobuka ikusten duzula, eta ikusten duzu egoitz poliedriko bat. Ikusi ezakezu oso karakterizazio... Ezberdinetan, Badago jendea, ez? Figura bat hartu eta hor txes hartu, eta benga hor. Eta bideobukean ikusten zaizu oso arlo ezberdinetako personajeak egiten. Batez ere, iragan batean, ez? Orain akaso ez beste, baina bai, oainik akaso ere, bai, ez? Bai, bueno, bai, egia esan denetarik. Bueno, hori ere polita da, ez? Aukera hori izatea, eta jolastea, ez? Bai. Batetik bestera. Bai, oso polita da. Bai. Aipatu duzu dantza asko gustatzen zaizula, eta nik esango nuke irakurtzea ere, nik saretan jarraitzen baduzu egoitz, liburu askotako esaldiak jartzen dituzu, edo liburuak aipatzen dituzu. Ez dakit horrek lagundu egiten dizun zure aktore prozesu horretan, pentsatzen du dantzak laguntzen duen bezala, akaso bertatik, irakurtzeak, aztertzeak, testu horiek... Jo, ez dakit aktore bezala laguntzen hauen, pertsona bezala. Pertsona bezala asko aberasten hau. Azkeneko, lehen neukan hainbesteko ohitura, baina azkeneko 5 urteetan kriston zaletasun hartu dut. Eta oso zoriontsu egiten hau. Asko konpainia handia egiten dira liburuek eta asko ikasten dut beraiekin gaina. Nere amuna ere orain kriston zale bihurtu da. Baina beti esate ditu, zenbat hau ikasteko liburutan? Ba bai, egia da. Will fall away at last, and on that fine and fateful day, I will take me in my hand. Denbora daukagu beste galdera pare bat. Azkeneko galderako, 3 minututxo falta dezkigu. Azkenekorako. Bueno, ez dakit, segun zenbat goiraupen duten galderak eta erantzunak. Bale, nik galdetu nahi nion Gernika bajo las bombasi buruz, lan horrekin ere, bueno, hemen izan zinen grabaketan, zinemako lan bat izan zan, nola gogoratzen duzu errodaje hura? Polita? Jo, gaina lan derrotadora ezagutu nun bertan, eta oso ondo eramaten ginen, eta egia esan gozada bat zan berarekin lan egitea.
Gogoratzen egiten inoiz egin izan duen gauzarik handiena zen, protagonista bat zen, eta oso eszena politak eta intensoak neuzkan. Orduan, oso politak, gaina eske bai, gaina presupuesto handia zeukan, figurazio pila bat zegon, osea, pelikula handia zen, momentu horretarako presupuesto handiko lana zen, eta oso horitzaben polita dauzkat, egia esan. Bai, gero inoiz ez dain lan handirik egin, baino, bueno, iritsiko dira. Jakina. Eta orain iritsi dena da Altsasu. Beraz, aipatu iguzu, nola gonbidatu entzuleak eta ikusten gaituztenak lan hau ikustera joatera. Zer esan diezaieko? Leku askotan izan zarete dagoeneko, baina oraindik bira duzue, aurretik, Donostian asteburu honetan esan bezala. Zer gehiago esan dezakegu? Juteko. Nik esango nieke, begira, sare sozialetan dago teaser txiki bat eskegi deguta. Ikuste teaserra ikusten dute jungo diala. Kartela ere ikusita, ni ere jungo nintzatik ez kartela ere ez da zerreti, baina oso polita da. Bai. Eta oso, ez dakit, oso artistikoa eta oso berezia da. Jun daitezela. Nik uste gure Euskal Herriko zauriei buruz hitz egiten duen obra dela, uste dut era honesto eta xume batean egiten degula, ez daukagula holako pretentzioa handirik, eta zintzotasunetik ateratzen dian lanak ikusi behar diala uste dut. Lehen ikusi dugu teaser hori, baina berriz ere, streamingen ikusgai dute gure ikusentzuleek. Eta uste dute egoitzik eginiko gonbidapen horrekin oiana zalantza gutxi, eta agurtzeko ordu ere batera iritsi zaizkigula. Bai, eskerrik asko, egoitzen izateagatik. Zuei. Beti diogun bezala, bigarren kafe hartzeko aitzakia topatuko dugu, zuenean ez da zaila, beraz horrengora arte, ondo izan egoitz. Eskerrik asko. Eta zuri entzule, bihar arratsaleko 4etan hemen izango gara Goiuri eta biok, Mai Gorostiaga etxetik alai txikiak positibo eman duelako, eta etxean direlako, baina hemen izango gara zuekin bizitza elkar banatzeko. Zan ondo, bihar arte... Bazkaleku berria behar du izuak, udaberriak erre nahi dituen xuak. Keep calm and bigarren kafea.